Tantak, Uraren Euskal Agentziaren podcast ofiziala. Ura, Uraren Euskal Agentzia, Eusko Jaurlaritza. Ura da, gu gara. Bizitzeko funtsezko baliabidea denez, guztion ondasuntzat hartu izan da ura historikoki. Hortaz, ez da harritzekoa pertsonok betidanik eman diogun balio estrategiko izugarria. Gizarteak modelatu, kulturak sortu, edota askotariko lanbideak sortzeko gai. Bai lehen eta bai gaur, bizitzako esparru guztietan dago ura, baina pertsona guztiek ez dute modu berean bizi. Ura, Uraren Euskal Agentziaren Tantak podcastean, ez ditugu ahaztu nahi urari dagokionez gure iragan berrienaren kontakizunaren zentraltasunetik urrun dauden funtsezko eragileak. Bigarren mailako eragileak dira, itxuraz, baina horiek gabe gure egungo bizimoduak eluke zentzurik edukiko, eta elitzateke posible izango. Lanbide apal bezain noble ez ari gara, nekazari ez, garbitzaile ez, hondarbiltzaile ez, putzugile ez, bainuzainez, arrainazle ez, gatz saltzaile ez, erreketako arrantzale ez, edo xaboi saltzaile ez, besteak beste. Euskal Herriaren eta uraren arteko harremana hobeto ulertzeko, Tantak podcastaren ur ondarea atalak gaurkoan, gure historia asto baten gainean eta urpegarren artean ezagutzeko ibilbidea proposatzen dizu Gasteizko urketarien eskutik. Uraren Euskal Agentziaren Tantak podcastak aurkeztuta, ur ondarea. Behar bezala babestu, defendatu eta tratatu behar dugun ondarea da ura. Guztion ondarea. Ur ondarea, guztiona eta guztiontzat. Antxo zazpigarrena errege nafarrak 1181 Nova Victoriari, lehen Gasteizko herriska zenari, foru gutuna eman zionean, muino baten goialdean zegoen herria, eta iparraldetik hegoaldera orientatutako 3 kale defendatzen zituen lehen harri esi bat zuen. Denborak aurrera egin ahala, Euskal Hiriburuaren erdigune historikoa osatzen duten lanbideen kaleak sartu zituen hiribildu kementsuak bere hiribilbean. Horrekin batera, ur ingurabide bat sortu zuen herriaren inguruan, Zapardiel erreka eta Zadorra ibaia aprobetxatuz. Kordoi hidrikoa 19. mendera arte egon zen agerian, eta ondoren pixkanaka ahokatzen joan zen, kale eta pasealeku berrietako gangen azpian ezkutatuta. Nolanahi ere, Gasteizko hirin industriaren motor, hiriko nekazaritza eta beltzaintzarako iturri eta hondakinak usteko sistemarik onena izan zen 5 mendean, baita defentsarako erreferentzia ere harresiarekin batera, biztanleentzako muga fisiko eta mentalaz gain. Urketariak zeuden horien artean, gizonezkoak zein emakumezkoak, emakumeek ere lagundu baitzuten lanbideari prestigioa ematen. Ura oraindik Gasteizko etxeetara iristen ez ziren garaietan, egunero eraman behar izaten zen sarritan, lekutan ziren guneetatik, garai hartan heltzeko zail ziren guneetatik. Horretarako zeuden urketariak, familia aberatsenei laguntzeko, gainerakoek berriz, ibaietara, ur hartuneetara, eta iturrietara joan behar zuten egunero, pegar edo kuboekin urez hornitzeko. Urketari lanbideak denbora luzez eman zuen bizitzeko lain. Ura herritarren artean banatzen zuten, askotan oinez, baina normalean zamabere ez baliatuta. Ura saltzen ari zirela eta zeramaten uraren ontasunak aldarrikatzen zituzten kaleetan barrena. Edateko ura etxeetaraino eramateko, 2 edo 3 astoren gainean eramaten zituzten urketariek buztinezko pitxerrak. Beren anforetako urarekin betetzen zituzten bizilagunen terreinak edo pitxerrak. Denak ez, baina uraren merkatari apal horietako asko gremioetan antolatzen ziren, eta hornitutako ur kopuruaren araberako tarifa kobratzen zuten. Kontsumorako ura iturri urrietatik lortzen zen, eta horren ondorioz, ilara nahiko luzeak sortzen zituzten emakumeek. Asko itxaron behar zuten, txandaka, ontziak betetzeko,
hornidura puntu horietan txikia baitzen uraren presioa. Lan gogorra zen ura emakumeentzat, ibilbide luzeak egiten baitzituzten etxera urez betetako pegarrak eta ontziak eramateko. Goiztiarrenek hantxe garbitzen zuten arropa, terreinetan, xaboiarekin. Hor sartzen ziren urketariak, gizonezkoak zein emakumezkoak. Batzuk, egurrezko eskorga batekin zihoazen, 2 hutsune zituen eskorgak, pitxerrak jartzeko. Beste batzuek berriz, astotxo bat izaten zuten, eta haren bizkar gainean ipintzen zituzten kartolak alde banatan, bakoitzean 2 pitxer sartzeko. Baina irudi bitxi eta plastikoenetako bat emakumezko urketariena zen. Izan ere, buruan pitxer bat eta saietxean beste bat eramaten zuten, trebetasun handiz, ez zuten haiekin ibiltzeko arazorik. Familiak argengatik, lanagatik, pertsona nagusiak izateagatik, pisurik ezin hartzeagatik, edo beste 11 arrazoirengatik, ilara luzeetan itxaron ezin zutenei, ura zerbitzatzeko funtzioa betetzen zuten urketariek, eta bezero finkoak egiten zituzten horrela. Gainean eramaten zuten ontzi neurgailuaren laguntzaz zerbitzatzen zuten ura. Euri egunetan edo ondorengoetan bereziki zaila zen lana, izan ere, oso nekeza zen lokatzez betetako bide horietan barrena ibiltzea, batez ere, urbanizatu gabeko eremuetan. Euskal hidronimia, kulturaren eta uraren arteko lotura, Euskadiko urbideskak, uretako pertsonaiak, topikoak, hori guztia eta asko zere gehiago, uraren Euskal Agentziaren Tantak podcastaren hurrengo ataletan. Gure uragentzia.euskadi.eus webgunean aurkituko dituzu.